Uda gainean daukagu jadanik ekainaren 21ean eman baitkenion hasiera. Dakizuenez, udaldiko itzordurik berezi eta magikoenen artean, San Juan bezpera dugu. Asteazkenean ilaren 23an ospatu genuen eguna Urnietan, beste udalerrietan bezala, eta urtean esan beharra dago giro ezin hobea bizi izan genuela. Eguraldiak lagunduta Plazio Mujika plaza erabat beteta ikusi genuen. Ohiturari helduz aurrak izan ziren protagonista bereziak, izan ere ikasturteari agur esan ondoren liburuak aztu eta uda primeran igarotzeko prest daude. Askok eta askok San Juan Suaren aitzakiarekin eskola liburuak behin betirako atzean uzten dituzte eta gogo handiz gainera. Ailegatu zen denok espero genuen unea, sua pizteko unea zuzen ere, eta horretarako beti gertatzen den bezala, helduen egoitzako zuzendariaren laguntza izan genuen. Aurten Maritxu Rekondoren lekukoa hartuz, lehenengo aldiz Guadalupe Martearenari egokitu zitzaion orea. Ikuskizun ederra utzi zigun suak Plazido Mujika plazan, esan aurtengo sutzarra berezia izan dela, izan ere errealaren igoera ospatzeko ere balio izan du. San Juan bezpera urtero ekartzen digu bai girona, bai musika eta dantza ere. Udarari ongietorri honena eman diogu, festa honetan partaidugar izan genituen 23a. Alde batetik, Marizulo antzerkiko musikariek gaua girotu zuten txistuaren laguntzarekin. Ondoren Egape ikastolako eta presentazion de Mariako laugarren mailakoek Oriako sorgintzantza eskaini ziguten. Iaz bezala irudantza landu ziren eta Plazio Mujika plazan bildu ziren bizilagunek, dantzatzeko aukera ere izan zuten. Erromeriatxo bat ospatu baitzen kalejira, fandango eta beste hainbat euskal dantzekin.